Kaixo guztioi, Iunetan Ekane gara, Bengoetxe ikastetxetik gatoz, eta 35 esperantzaren buruz hitz egingo dizuegu. Ana Gabalak frantsesez idatzitako liburua da, eta Jesus Mari Mendizabal itzulitako. Bere azalean kolore biziak agertzen ditu, bi pertsona daude, Aitona eta umea, protagonista jakina, eta bere argitatzailea Albert Gainera da. Niri liburua oso gustatu zait, umea Aitonarekin zuen harremanarekin beraz gomendatzen dizuet. Hala ere, hasieran tristura adierazten du. Ez zait asko gustatu, esateko, beste modu batera izango zera duten nuelako, baina egia da, asko gustatu zerala, Aitona esaten zituen gauzak, adibidez, zoritxarrekoa izaten egitzagoa zego, zorienekoa izaten baina. Ume baten historia kontatzen da. Eskola gorroto du, nota txarrak ditu eta bere gurasoekin txarto konpontzen da. Bere Aitonarekin aldiz primera. Ez dago zer gehiagorik esateko, horrela usten dugu, espero dugu bideo hau zure gustukoa izatea.